Zer pasatu da hemen? Batzutan urrun ikusten zaitut, bertze batzutan hurbila. Ez zaudenean sarri joan behar, non ote zauden zu bila. Gero atera daitezke batzuk, atera bat edo 2000. Baina sekula ez dadin galdu, zure oihartzun isila. Bertsoa egia erran guk ez dugu euskaraz ikasi, herrian arizkunen, eta umetan ez ginakien zertzen, eta lehenbiziko oroitzapenak dira herrietako bestetan, eta horre plazan gizon pare bat, gu jostetan beti ere lasterka, elkarrekin beti alde batetik bertzera beti lasterka, jostetan, eta lehenbiziko oroitzapenak dira plazan mikrofonokin edo gabe kantatzen bi gizon eta aitzinean plazan jendea haiei begira entzuten, gu berriz kasurik ez. Eta gero euskarazko kantuak irrati bidez, telebista bidez, iristen zirenean batzutan letrak ikasi ez eta doinuak sartzen zitzaizkizunez, bapatean jarritako hitza behar bada hori inkostientean hor gelditzen zaitez, bersoa jakin gabe zertzen, erdi bersotan aritu ezote ginen, ez? Gero egia da, ja 18 urtekin gogoratzen dut, bersolari horiek bat Juanito Perurena zela, gogoratzen dut, baina ja 18 urtekin zaletu nintzela erabat 1989ko finala entzuten. Badakit gelan nengoela, irrati zentzunuela, saioa, arratsaldeko uste dut, entzunuela, eta hor ezagutu nituela bersolariak eta erabat zaletu, ez? Eta hor ja, erran daiteke, bertze lagun bat ere bainuen, lehengusu bat ere era berean deskubritu genuela bersoa, eta hor biok hartu genuen parte Bortzirietan sortu zen lehenbiziko berso eskolan, hori Arantzan izan zen hasieran eta Arantzara joaten ginen ja Bittor Elizagoienekin, ja Bittor Elizagoien ja zen orduan gehien ibiltzen zen hemen baztan mailan Maldarrekako Fagoaga nahiekin batera bersotan ikusten genituenak eta ja arekin ja bai Arantzara, han ezagutu genituen Bortzirietako berso eskolan ibiltzen ziren gero Nafarroko txapelketetan aritu zirenak Estitxu Arozen, Estitxu Fernandez, Inigo Letxea, Aitor Teletxea, Amaia Teletxea, Xabier Silveira, eta hori denak ezagutu genituen han Bortzirietan. Eta gero baitare Bittorrekin joan izan ginen Iruñera Zaldiko Maldikora. Eta han ezagutu genituen, bertze kuadrilla bat, bai Gipuzkoatik ikastera Iruñera etortzen zirenak eta hor ere aritu ginen. Hori izan da, gure erran dezagun, gure eskola, ez gara unitz ibili bertso eskoletan, eta orduzkero sartu ginen bertso munduan, eta ibili izan gara Nafarroako txapelketetan epaile lanetan, bai idazkari bezala eta bai epaile gisa. Eta gero ja parte hartu ere bai, parte hartu izan dut 80ko hamarkadan, 87an izen eman nuen eta 88an, bi urtetan. Erran daiteke hori izan dela, orduan aritu nintzen urte horietan pixka bat bersotan, baina gero bertze biziak bertze toki batzutara eraman gintuen edo bertze bide batzuk hartu gintuen eta erran dezagun bersolari gisa ez dugula ibilbide handirik izan. Aritu izan gara zerbait,
hobekixago edo makurtxago, baina ez dugu jarraipenik izan, geroz gure ondotik bai baztanen, lehen esan dizuet bitxor ibilizela gehien bat, baina bai izan zela bertso eskola bat Elizondon, eta hor, denok ezagutuko duzuen, eta Jon Barberena, Xabi Maia, eta bertsolari gehiago ere paper ona egin dute Nafarroako txapelketetan, eta gero orain hemen baita ere erratzun ere bertso eskola elkartzen dira txapelketaren aitzinean, eta hemen dago Alazneun Txalo, eta badira bertsolari batzuk, eta bertsozaletasuna bai lehenago eta bai orain haundia. Laurogeita hamarreko hamarkadan haunitz ibili ziren Lizaso eta bere lagun bat, hemen sekulako bertso bazkari eta bertso afari pila egin ziren garai horietan, eta orain gehiago, belaunaldi berrien esku dago bertsoa, bai entzulengan, bai gaztengan, bertsoa bizirik dago, eta bai bertsolariak ere, bertsolari gazteak dira gehien bat, eta bertso eskoletan formatzen direnak. Kontzientzia, bertsoa zer denaren kontzientzia noiz hartzen dugu, ez? Hasten gara doinu batekin kantatzen, ez? Musika bat dago hor, doinu bat. Eta hori da bertsoaren aberastasun ikaragarria, eta bere haundia da musikaz hitz egitea, ez? Doinu, eta euskaraz bertze hizkuntzak ez ditugu ezagutzen, baina euskarak hainbertze doinu izatea komunikatzeko, kantatuz komunikatzeko, kantatuz hitz egiteko, ez dakit jabetzen garen gure ezaugarri horretaz aski. Orduan, alde batetik nik uste dute doinua dela, abia puntu, doinua da etxe eraikitzeko behar duzun masa hori, ez? Hori da lehenbizikorik dominatu behar duzuna. Suertatu izan zaigu doinua ez dominatzea, eta ja hor ez dago bersorik. Orduan, kantatzen ikasi behar da. Kantaria ere izan behar du bersolariak. Ez du bereziki ahots berezirik izan behar, baina bai doinuak manejatzeko ahalmena ez balin badu hainbertzerainokoa ere landu behar du. Eta hori izan ta ja, bertze ezaugarri teknikoak ere lana ematen dute, ez? Hitzak tolestu behar dira, hitzak manejatu behar dira, hitzak sartu behar dira, hitzak neurtu behar dira, eta gero ja errima da bere eskakizun nagusia. Hau da, berso bat errimatuz egin behar da, eta puntuak osatu behar ditugu, eta puntxo horiek errimatu behar dute, ez? Orduan, lehendabizikoa izanik, doinuak ezaguturik, errimak ezaguturik, hor behar duzu almazen propio bat landu, eta egia da baitare joera bat, errestasun bat hitz joko horietarako, eta haiekin bai errestasun bat, ez zaitzu horren bertze kosta behar errimak burura etortzera. Bestenaz, zaila da bersolaria izatea, bersoak osatzea, ez? Behin errima horiek eta badituzunean, gero zure ahalmena behar da, zure hiztun ahalmena neurrian sartzeko, hanka luziak, hanka motzak eta betelanak ekiditeko, ez? Eta hori etengabeko lanketa da, ez? Batzutan berez etortzen da, bertzetan ez da posible, eta horiek izanik, gero noski bertsolaria komunikatzailea da, bertsolariak zerbait erran behar du, eta hor dago zer esana. Zer errana, ez? Eta mezua, zerbait erran behar duzu, zerbait erantzun behar duzu. Beraz, bapateko berso gintzaren zailtasuna haundia da. Eta konzentrazio puntua haundia eskatzen dizut, orduan erran daiteke, plazetan kantatzera urratsa ematen duen bersolariak, badu ausardia haundia, izan behar du bere buruan ziurtasun bat, segurtasun bat, eta urrats horiek ematen dituenai bejonde jola,
ez delako zerretxa eta sentitu behar du gai dela horretarako, baduela zerbait errateko, baduela errealitatearen ezagutza bat eta zerbait eta joko horretan parte hartu nahi duela, ez? Kasu horretan, erran daiteke bapateko bertsolaritzaren ezaugarriak horiek direla, guk probatu ditugu txapelketetan eta bertso afari batzutan edo kantari, eta etengabekoa behar du izan joan etorria harremana publikoarekin edo entzulearekin, ez? Orduan berez giroa sortzen da, berez komunikazioa sortzen da, bertze batzutan ez dago halako vibraziorik, halako energiarik eta agian ez da sortzen, ez? Orduan bapateko bertsolaritza komunikazioa bapatekoa da, momentu batean eta egoera batean ematen dena, eta hobea edo eskaxagoa izan daiteke, ez? Baina gero ja sartzen balin bagara bersoak idazten, hor lanketa sakonagoa izaten alda, errimak bertze eskakizun bat dute, bersoiek bertze eskakizun bat dute, eta nik uste dut dela bertze eskola bat dela, ez? Orduan, bersoak jartzeko ja exigentzia izan behar da handiagoa, doinu bat ekarri behar da, dagoen aberastasun hortatik ekarri behar da gauza polit bat hor daudela, hor daude doinuak entzuten, nik entzuten ditut Euskal Irratiak iparraldekoak, eta hor kantuz betea dago, doinuz betea dago, musikaz betea dago, eta hortik ateratzen dira beti doinu berriak eta doinu berri horiek hitz egokiez eta mezu egokiez betetzen egiten duzu berso sorta bat ezberdina, jatorrizkoa eta zer esana ematen duela, ez? Bersoa da egunero ez duzuna burutan agian, baina burutan duzunean beti esfortzu bat eskatzen dizu, beti burua lantzera eskatzen datzu, beti bi eztabaida bat duzu, ezin dut, aldut, uste dut kirolari guzi pasatzen zaiena beren kiroletan edo pertsona guzi pasatzen zaiena bere bizitzaren egunerokotasunean. Bueno, erran dezaket, nire esperientziatik nik ez dudala ibilbide handirik bapateko bertsolari gisa, aritu nitzela lehen aipatu dudan bezala, baina ez dutela halako esperientziarik, ez? Eta hor, bapateko bersoetan badago ingurune bat erosoago egin izan zaidana, eta da librean aritzea, berso bazkarietan, berso afarietan, modu informalago batean, non librean aritze horrek afaltiarrekin, bazkaltiarrekin, inguruko jende horrekin harreman zuzen bat lortzen duen, eta harreman zuzen horretan giro bat sortzen alda elikatzen doana, ez? Baina ja bersolaritza ezagutzen dugun moduan elikatu da txapelketetatik, norgehiagokatik, eta hor gai jartzaileak hartu du paper zentrala edo paper handi bat, eta orduan bersolarien ezaugarri bat da aktorea izatea baitare, ez? Eta aktore izate horretan ja da gehigarri bat. Hau da, bersolaria izateaz aparte, bersogintza menderatzeaz aparte, papel horretan sartu behar duzu, aktuatu behar duzu. Horrek entzuleengan, kasu haunitzetan, nahasmendua sortu izan du, hain zuzen ere, ideologikoki kokatu izan dugulakoz bersolaria modu batera, eta ez gara hartu aktuatzea eskatu zaionean, bertze modu batera aktuatu behar duela.
Hortan nik ez dut uste nire buru ez dut ainona ikusi, eta izan ditudan esperientzietan galdu ere egin izan naiz. Beraz, gaurko bertso eskoletako doai bat ere da antzeslea izan behar duzu. Aktoria izan behar duzu edozein paperetan sartzeko. Nik gehiago maite dut libreki zuk esan behar duzun hori, lehen aipatu dudan zerrerran hori modu informalago batean, eta gero ja berso jarrietan, berso idatzietan, bai hor bertze langintza bat dagola, ez? Eta tokatu izan zait edo idatzi izan ditudan berso horietan ez duzu denbora mugarik eta bilatzen alduzu gorputz osoago bat, mezu bat. Bersoaren ezaugarri bat da gauzak politak esatea, ez erran dezagun, iradoki behar du sugeritu, ez du erran behar, eta hori da euskal tradizioak komunikatzekoak galtzen ari garena edo galdu izan duguna bertze belaunaldietatik gehien bat, non sekulan ez ziren gauzak zehatz erraten, baizik eta ulertzera ematen ziren iradoki egiten ziren, ez? Berso idatzietan, berso jarrietan, berso paperak aiatu zaizkigu guregana lehenagoko bersolariek paper bat bete zuten garaiko kronistak izatea. Garai horietan bizi izan zutena beren ahoz ezagutu dugu modu polit batez, modu sakon batez ere bai. Eta behar bada gaur eguneko bersogintzak alde batera utzi du hori, bertze toki batzutan dabil, eta azken urte hauetan gertatzen ari denakin agian tokatu zait zuzenki nire ustez zer gertatzen zen, nola ikusten zen azaltzea, ez? Orduan lehenagoko bersolariek berso idatziak ditugu, xenpelar eta txirrita ezagutzen ditugu, eta lehenagokoak ere bai, eta azkeneko Lasartek eta Salvadorek utzi dizkigute bersoak, momentu horietan gauzak nola ikusten zituzten, eta hortikan euren errealitatea edo euren bizipenak ondorioztatzen alditugu. Eta gertatu dena azkeneko urte hauetan gogorra izan da denondako, eta hor gehienek posizionamendu isila hartu dugu, jendartean ez dugu kritikatu ezerrez, beldurra handia egon da, eta hor nik ja asmentatik ohartu nintzen nire iritzia eman nuen nire langintzagatik, nire esperientzia personalagatik edo gertatzen ari zenari buruz, eta ikusi nuen horrek bere mugak bazituela iristeko, ailatzeko jendeari. Baina gero bersoak idatzi izan ditudanean, ikusi dut hor ailegatu direla, eta horien aitzinean jendeari iritsi zaizkiola. Edukiarekin harreman zuzenagoa edo adostasuna handiagoa izanagatik ere, bersoak ikusi ditu egiazkoak, benetakoak zirela, eta hala izan dira, eta nik idatzi dut nire benetakotasun hortatik, Eta neurri handi batean nire iritzi berekoak edo pentsamolde beretsukoak izan ziren jendeak egin naute euren bersolari, Orduan egia da multzo baten partaide sentitu naizela urte hauetan, baina hor gehien bat ikusi da bersoak baduela edo izan dezakela hauniz errateko, eta erraten denaz kanpo batuela eremu haunitz ere orainik lantzen ez direnak, eta nik bide hori hartuko dut edo hartuko nuke, ni ez naiz plazetan kantatzeko edo gaur egun kantatzeko publikoak nahi duen hori kantatzeko prest, baina bai bersoak jartzeko edo bersoak idazteko prest nago, bai eskatzen badiate, bai nire baitatik, zerbait errateko dudanean badakidalakoz euskaldunengan ailegatzeko modurik hoberena dela eta zuzenena dela.
Bersoa zer den edo daiteken, gaur hemen naiz itaundua. Bere mezua baitu alden, edo nonbait eitundua. Ikus dezagun bere almena, oso osorik aldundua. Mundu bat dugu bersoa eta berso bat dugu mundua.